Hemen daude Bergarako nire lehen partaideak. Nire eskuinaldean eta ezkerraldean Kimet. osongi Unax eta Kimet. Unax, zurekin hasiko naiz, erne, beka ba. Zein urtarotan erortzen dira zuhaitzetako hostoak? 3 aukera emango, lasai. A. Udaran. B. Udazkenean. C. Udaberrian. B. Udazkena. B. Udazkena. Hortxe markatuko dugu. Seguro zaude? Bai. Bai. Halaxe da, oso ongi, udazkenean. Zer seguro esan duzune, oso ongi, tita batea. Zein da munduko leku hotzena? A. Everest. B. Antartida. C. Burgos. B. Antartida. Kimetzek esan du B. Antartida. Inoiz egon zara Antartidan? Ez, baina hotza egiten du. Bai, halaxe da, oso ongi, bat eta bat. Beste bat, zuretzako, Unax. Nondik dator elektrizitatea? A. Poste elektrikoetatik. B. Airetik. Edo C. Alemaniatik. A. Poste elektrikoetatik. A. Poste elektrikoetatik. Tita batean esan duzu. Seguro zaude? Bai. Poste elektrikoak badaude Bergaran? Bai, izango dira. Eta etxea iristen da elektrizitatea? Bai. Segurazki bai. Ara izango te da bai ala ez? Bai, oso ongi, bitik bi, fenomeno. Jarraitu kanta. Ni bizi naiz baserrian. Lasai. A. Eta ibiltzen naiz astoren gainean. B. Animalian erdian. C. Traktore horia mendian. Zein izango te da? A. Eta ibiltzen naiz astoren gainean. Seguro zaude? A markatuko dugu. Ez! Animalian erdian. Ez da zer pasatzen, lasai, oso ongi. Bota bosteko hori. Haupa egipo oso. Unax. Zenbat hanka ditu ehun zangoak? A. 100. B. 101. C. 102. 101. Gure Unaxek esaten du ehun zangoak 101 hanka dituela. Hoixe markatuko dugu. Ez da horrela, 100. 100 zangoak 100. Horrek zakan double system surround. Zein da munduko kirolik lasaitsuena? Oso lasaia dena. A. Yoga. B. Barraskillo sport run. Eta C. Zumba. A. Yoga. A. Yoga. Kimetzek esan dutita batean yoga. Zuk inoiz egin duzu yoga? Ez. Eta barraskillo sport run? Ez. Zumba? Egin duzu? Ez. Hala ere yoga esan du. Yoga markatuko dugu. Hala izango te da baietz? Bai! Oso ongi yoga. Oso ongi moldatu zate. Oso ongi moldatu zate. Horrek zer esan du? Jarri zuen. Eta honek merezi du gutxienez 5 txalo.